Ba, gaur aurten ospatzen dugu jaberriguna Europara begira, ez? Guk uste dugu gure kausa nazionala edo gure borroka nazionala Europan aurkituko du irtenbidea eta erantzuna, eta guretzat oso importantea da gure ekimena, gure etorkizuneko plana Europarekin eta Europan gauzatzea. Eta horregatik, gainera, hauteskunde Europarrak ja gertu daude, eta aprobetxatu nahi dugu aukera hori gure ideario europeista azpimarratzeko.